Beno, goazen harira. Adimen artifiziala zer den ulertuko dugu, baina ez modu aspergarrian, ez horixe. Misterio bat argituko bagoenu bezala egingo dugu, barruraino sartuta. Imaginatu pixka batean. Zure eskolan makina berri bat jartzen dutela. Baina ez da edonalako makina. Izugarri azkarra omen da. Berak erabakitzen du nor sartzen den futbol taldean, zein diren eguneko albiste garantzitsuenak, eta baita etorkizunean zein lanbide izango diren onenak ere. Eta badakizu zein den harrigarriena? Ia beti asmatzen duela dirudiela. Bere erabakiak ia perfektuak dira. Baina, hor dago koska. Misterio bat dago. Inork, baino benetan inork ez daki nola demontre funtzionatzen duen barrutik. Kutsa beltz bat da, erabat. Orduan, galdera zuzena da, eta zuri zuzendua. Fidatuko zinateke horrelako makina batekin? Zuk utziko zenioke zure etorkizunari buruzko erabakiak hartzen, jakin gabe nola pentsatzen duen. Ados, ordua iritsi da kutsa beltz hori irekitzeko. Ea zer eskutatzen duen barruan. Prest, zaude? Hemen daukazu ez sekretua, eta ez, barruan ez dago magiarik, ez da burmuin txiki bat ere. 3 urras simple baino ez dira. Lehenengo, datuak jasotzen ditu, datu mordo bat. Bigarren, arau batzuk aplikatzen ditu, norbaitek programatutako arauak, Eta azkenik emaitza bat ematen du. Kito, hori da dena. Eta hori lagunok, horrixe da adimen artifiziala. Ez da persona bat argi izan dezagun. Ez du pentsatzen, ez du sentitzen, eta berdin zaio zer iritsi duzun. Bere lana bakarra da, datuetan ereduak aurkitzea eta kalkuluak egitea. Pentsa, mailu batek hiltzeak sartzeko balio duen bezala, ia batek kalkulatzeko. Baina orduan, makinak ez badu pentsatzen, non dago arazoa? Zergatik izan daiteke arriskutsua? Bueno, askotan kontua ez da makina bera, baizik eta nola irakatsi diogun. Adibide batekin oso argi ikusiko dugu. Imaginatu makinari esaten diogula aukeratzeko irakurlerik onena. Baina, entrenatzeko zer datu ematen dizkiogu? Oso azkar irakurtzen duten pertsonen adibideak bakarrik. Beste inorenak ez. Orduan, zer gertatuko da, zuen ustez? Begira, oso simplea. Agian, badago norbait primeran irakurtzen duena, baina astiroago, eta pertsona horrek ez du inoiz irabaziko. Sistemarentzat ez da onena. Baina, pentsatu une batez, makinaren errua alda? Edo, onena azkarra izatea zela erabaki zuenarena. Horri, teknikoki alborapena deitzen zaio. Hitz gutxitan, sistema batek munduaren berzio osatu gabe bat ikasten duenean gertatzen da. Argazkiaren zati bat bakarrik ikusten du, ez argazki osoa. Eta horrek zer dakar, funtzean programatutako desberdintasun bat da, kodean idatzitako injustizia bat. Eta hau, mesedez ondo gogoratu. Adimen artifiziala ez da inoiz neutrala. Ezinezkoa da. Zergatik, pertsonok diseinatutako sistema bat delako, eta guk, gure aurre iritzi eta akatzekin, irakasten diogun hartu eta amplifikatu egiten du. Bosgorailu erraldoi bat balitz bezala. Orain arteko adibideak, irakurleekin eta nahiko simpleak izan dira. Baina, zer gertatzen da, adimen artifizialaren erabakiek pertsonen bizitzan benetako eragina dutenean? Orduan gauzak serio jartzen dira. Pentsa une batez. Makina batek erabakitzen du, nor jasoko duen beka bat ikasteko, nori utziko diogu leku batera sartzen, eta are okerrago, nork egin duen zerbait gaizki, nor den errudun. Serio, horrelako erabaki bat hain garrantzitsua makina baten esku utziko zenuke? Bakarrik, inongo pertsunak gainbegiratu gabe. Eta begira, hemen dago gakoa. Alde batetik ia bezala pentsa dezakegu, hori da galdetzea. Zer datu dauzkat, zer arau aplikatuko dut, zer eredu ikusten dut. Analitikoa da. Baina bestetik gizaki gisa sentitu behar dugu, eta hor beste galdera batzuk datoz. Hau bidezkoa alda, nori egin diezaioke kalte, norari da kanpoan geratzen. Eta hau, ez pentsa etorkizuneko kontua denik, egunero bizi dugu, sare sozialetan adibidez. Algoritmoek erabakitzen dute zer ikusten duzun. Baina haien helburua ez da zu ondo informatuta egotea, ez horixe. Helburua da zure arreta harrapatzea, ahalik eta denbora gehien. Horregatik erakargarriena lehenesten dute, naiz eta egia esan. Kontuz, gainera, ia batek gezurrak asmaditzakeelako,
eta oso seguro dagoela ematen du kontatzen dizkizuenean. Horregatik, informazioa egiaztatzea ez da aukera bat, gure ardura da. Beraz, ezer partekatu aurretik, mesedez, gelditu segundo batez eta egiaztatu gutxienez 4 gauza. Iturria, data, egia eta ea kontatzen dizuten horrek zentzurik duen. Baina, lasai, informazio guzti honekin ez dara beldurtuta geratu behar. Alderantziz, orain tresna berriak ez ezik superpotereak dituzu. Bai, ondo entzun duzu, 5 superpotere digital. Begira xere egiteko gaizaren orain. Bat, badakizu ia batek barrutik nola funtzionatzen duen azaltzen. 2, susmatetzakezu sistema bat noiz izan daitekeen bidegabea. 3, datuak eta arauak azter ditzakezu. 4, ez duzu erabaki automatiko bat onartuko pentsatu gabe. Eta 5 eta garrantzitsuena, partekatu aurretik egiaztatu egingo duzu. Ez da gutxi, Eta amaitzeko, grabatu ondo ideia hau. Adimen artifizialak erabakiak automatizatzen ditu. Bai, baina justizia hori ez da inoiz automatikoa. Hori beti gure esku dago.